Maialen Urrutia eta Andrea Prieto gare, aritmendiko ikasliak, lehenengo batxilergokoak, eta kimikaren nazioarteko urtea zela eta irudi ikasgaian kartel bat itxia proposatu ziguten, eta kimikaren inguruan egin genuen, eta 3. saria irabazi dugu 200 eurokoa. Kontutan hartuta kimikak elika aldezake mundua galderan inguruan inbiginula kartela, okurriru jakun sukaldari bat marraztia. Hasieran inginun kasuel antzeko bat, baina gero helin aportazioaz eta mundua marraztu ginen, eta kimikak lotzeko dana barruan molekula batzuk eta marraztu ginen. Hasieran marrazkisa inginun eskuz, eta gero digitalizatuen gauen eta ginpen laguntzaz inginun koloreztatu eta atzeko fondua eta letrak jarri.